Erandiok bere kontenedoreak aldatuko dau zati handi batean, ia 500 izango dira aldatuko duguzenak. Datorren astean Erandiogoikoan eta Astraboduan aldatuko dira kontenedore grisak, eta urrengoko astean altzagan. Gerora, hasiko gara paper eta kartoizko kontenedoreak aldatzen eta espero dugu urriaren amaierarako danak aldatu behar dugu zan 500 horrek aldatuta egotea jada. Momenturen batean, zakarra voltatzera basoazie eta igartzen badozue kontenedore ez dagoela berelekuan, itzaron mesedez, apur bat, kontenedorea berelekuan egon arte, edo mugitu zaitese kontenedorea dagoan recogida puntu batean. Mila esker, danon artean, eranio garbiago bat egingo dugu.